kamera buruan eta euskal zinema munduan. West Cinemaren laugarren edizio antolatu du Mondragon Unibertsitateak eta urten inoiz baino lan gehiago jaso dira. Gu 10 honenak ikustera etorri gara. West Cinema, West Fakultateko ikusentzunezko irakasleek eta ikasleek antolatutako ekitaldia da. Aurtengo edizioak bi berrikuntza nagusi izan ditu. Ikasleen parte hartzea bultzatzeko, West Cinemako taldiak pentsagoen du hainbat ekitaldi prestatzea. Lehenengo izan zen kartel lehiaketa bat, 40 lan jaso izan ditugu, eta horietatik aurtengo West Cinemako irudia atera da, eta gero ebai, egin zen aurkezle casting bat. Odei ez nahora eta Maider Juariste aurkezleak irabazleak izan zian eta eurek dia lehenengo eguneko aurkezleak. Bi eguneko jaialdia izan ohi da. Lehen egunean Westiko ikasleek egindako dokumentalen eta film laburren emanaldia eginda, eta ekitaldia aurkezle castingeko irabazleek aurkeztu dute. Kartel lehiaketako irabazlea Carlota Castrillo izan da. Irakurri neban imeia postan, eta esan neman ingo dut, zin maz itxiarren, eta azken nima behitxu, irabazien dut. Baina hau superpozi, ez neman espero, ze presentau zeben 41 edo lan kartel, eta inbesten artian ez neman espero para nada gainera. Nacho Bigalondo zinema zuzendari eta gidoilari famatuak eman dio jaialdiari hasiera. Berarekin egon gara eta unibertsitateak horrelako jaialdiak antolatzea zer iruditzen zaion galdetu diogu. Me parece fatal. No, te imaginas que te contesto que me parece fatal cuando es evidente que me parece genial este tipo de iniciativas. No son importantes para el cortometrajista, son vitales. Yo de lo que hablaba es de que es importante tener el ímpetu obsesivo, no estratégico, por hacer cine o por entrenar el lenguaje audiovisual. Bigarren egunean lehiaketako sariak banatu dituzte. Film labur onenaren saria Asier Altuna Bergararrarentzat izan da, artalde lanagatik. Ikasleen lanek ere hainbat sari jaso dituzte, eta sarituak zoriontzeko aukera izan dugu. Bueno, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Esperezten duten saria irabaztea edo ez? Ez, orokorrien holan klasien nivel handize ikusi de da danak merezi izan dau irabazti sariren bat. Zer izan da lan hontan zailena? Igual moment, rodajoko momentuak, danak koordinau bierra eta baukozen gauza batzuk igual gehutzako geure gainetik dauzen gauzak argiztapena edo kasu batzutan soinua bebaik. Bueno, gainontzekoen oso pozik, oso gustaren jogu lana. Txalo Zaparrada batekin agurtu dute aurtengo edizioa urrengo urtera arte. Bitartean, kamera buruan eta euskal zinema munduan.